Politika monetarioa klabe bat da ulertzeko krisiari aurre egiteko orduan Europan eta Estatu Batuetan gertatu dena. Ez dugu ahaztu behar, politika monetarioa praktikan gure inguruan, gure kontestuan, sistema finanzieroen aldeko etengabeko diru laguntza masibo bat bihurtu dara. Politika monetarioen bitartez, rekurso finanziero etengabe jartzen dira bide finanzieroak sistema finanzieroen eskuetan, teorian gero sistema finanzieroa ekonomia realera bideratzeko. Baina arazori funtsezkoa ez da diru laguntza bat egotia, benetako subsidio bat egotia sistema finanzieroen alde. Subsidio batzuk, diru laguntza batzuk bidezkoak dira, beste batzuk ez. Arazoa da diru laguntza horiek jartzen direla sistema finanzieroen eskuetan inolako baldintzarik gabe. Jakinda, diru laguntza horiek batzutan amaituko direla ekonomia errealean eta beste batzutan ez. Eta ez da hemen gertatzen adibidez, beste lekuetan adibidez Txinan gertatzen dan moduan. Txinan antzeko sistema bat erabiltzen da, baina beti ere oso baldintza zehatzak jarrita sistema finanzieroari. Hau da, interestasen aldetik, kredito kopuruaren aldetik, inbertitzen dan jardueretan eta sektoreetan. Hemen, teorian, ez dugu nahi izan horren intervenzionista, baina ez dakit terminologia horrek zentzua dekon, kontutan hartzen badugu, jatorrizko operazioa subsidio bat dela, diru laguntza bat dela. Ordan, diru laguntza horretan baldintzak jartzea, ez da jarrera intervenzionistagoa hartzea, da logikaren barne lan egitea. Hori da hain zuzen gure politika monetarioen arazori funtsezkoena. Ez dagoela inolako garantiarik, rekurso horiek sistema finanzieroen behin jarri eskero, zer gertatuko da horiekin. Gauza jakina dela, hori gertatu dela, eta jarraitzen dugu etengabe diru kopuru ikaragarriak jartzen sistema monetarioaren eskuetan.